Arraro egiten zitzaidan, kalera urten eta erderaz egiteko hori, batez ere harrian ditarrak ez. Nik ezagutzen dituen nire ondoko auzoa, urrengo auzoa, herrira bitartean harrian dizen. Eta nik ezagutzen dituen lagunak harrian ditik, eskolatik eskolara eta egiten ziren alako urteroko bizitak, eta hori, handik ezagutzen dituen lagunak kalean aurkitzen dituen eta erderaz egiten zuten. Eta hori egiten zitzaidan niri arraro, edo ez normal. Orduan, horren informazioa Juanitonen bitartez hartuta geneukan, baina gero hori guk bizi izan genuen. Gu Durangora etorri ginean, 15 urtekin hasi ginen etorten, autobusa etzan egoten betik, etorten ginean egoten zenean 15 urtekin, eta noizipenean. Ez da, Arriatikoak autobusa bertan zegoetan, da horrez harriago etorten zira, gu orominetik beranduago hasi ginen etorten, 15 urte inguruan. Ja 15 urte ingururako nik baneukan beste kontzientzia bat ere.